Urte asko pasatu ditu lurrak gizakiarik gabe. Lehen gizakia agertu zela 3 milioi urte baino ez dira igaro. Pentsal, lurra duela 4,5 milioi urte sortu zela. Lehen gizakiaren eta ondorengoen eboluzio biologikoa ezagutu eta ikertzeko nahia antzinakoa da. Gaur egun ez dugu zalantzan ipintzen gizakiaren eta gainerako espezieen gaineko eboluzioaren teoria. Espeziak etengabe aldatzen dira. Greziako zibilizazioan dagoeneko Epikuro eta Anaximandro filosofoek eboluzioaren teoriaren lehen zantzuak izan zitezkenak formulatu zituzten. Hala ere, eboluzio hitza espezien aldaketen gainean jarduteko 18. mendean erabili zuen lehen aldiz Charles Bonnet suitzarrak. Hala ere, Charles Darwin izan zen El origen de las especies liburuan eboluzioaren teoria zientifiko baten gorpuztu zuena. Historian zehar gizakiaren eboluzioa ezagutzeko aztarna oparoak gordetzen dituzte gure leize eta aztarnategiek. Arrasateko leze txikin esaterako, Euskal Herrian bizi izan ziren 3 giza espezien aztarnak aurkitu dira, beste hainbat animalia desagerturekin batera. Heidelbergensia, Neandertala eta Kromañoia. Horrekin leze txiki, Iberiar penintsulako aztarnategirik aberatsena dela esan genezake. Ez da leku oso oparoa, oain maila hauetan dentsiade gehiagorekin agertzen dira gauza, baina oain arte, izan dira urte batzuk oso pobreak izan direnak, baina berriz hemen agertzen diren egoera kulturalak eta egoera kronologikoak oso interes berezia dutela. Adibidez, hemen agertzen dira, Euskal Herrian bizi izan diren 3 giza espezien aztarna fisikoak. Heidelbergensia, Neandertala eta Kromañoia 3 espeziak hemen utzi dituzte bere zurdura, bere ezur batzuk, eta hori Iberiar penintsulan hurbilen dagoen puntua izan daiteke Atapuerka, baina Atapuerkan falta da oraindik Neandertalaren registroa. Berrogeita hamarreko hamarkadan hasi ziren indusketekin leze txikin Jose Miguel Barandiaran espeleologoa buru zutela. Barandiaranek beste batzuekin, hemendik arkeologo asko pasa ziren laguntzeko. Barandiaranek egin zituen hemen lehenengo ekinaldiak 56 eta 78 bitartean. 13 ekinaldietan induztu zituzten gutxi gora bera 1 metro kuadro. Eta hartu zuten sakon handiena izan ziren 9 metro, 900 eta 30 zentimetro. Hemen, ez dut esango txiripaz, Barandiaranek ez zuen ezer txiripaz egiten, baina planifikazio ona zuen, baina hemen nik uste zeharo gaindituta gelditu zen, ze eurek bakarrik ezagutzen zutela zen goiko tunel txiki hori. Hemen pentsatu behar dozue, hemen gure gainetik pasatzen zela Bizkaira zijoan mandobidea. Eta tunela azpitik sartzen zela, eta hortik ateratzen zirela manduak. Hor egin zuten, 27an egin zuten miaketa zulo bat, eta miaketa zulo horretan aurkitu ziren brontze aroko maila batzuk. Horsketako zulo bezala erabiltzen zutela tunela. Orduan, berak susmatzen zuen, seguruenik aztarnatik garrantzitsuagoa egongo zela azpian. Berak ezin zuen asmatu inolaz ere, bere oin azpian egongo zela 9 metro sakon zala aztarnategi bat. Berak seguruenik pentsatzen zuen asko zapalagoa izango zela lekua. Eta ez zuen pentsatzen ez da ere 13 urte emango zitxula hemen urteroko ekinaldiekin. Baina, hala da arkeologia. 1978an aztarnategiko indusketak bukatu ziren, harik eta 1986an Álvaro Arrizabalaga EHUko irakasleak eta Arantzadiko kideak indusketei ekin zien arte. Ordutik urtero egiten dira leze txikin udako kanpainak eta urtean 1000 animalia ezurretik gora jasotzen dituzte. Orain dauden sakoneran, duela 150.000 urteko arrasate ezagutu genezake. Hemen gaude gutxi gora bera duela 150.000 urteko horizonte batean,
Gehien bat, hemen aurkitzen duguna dira hartzan kabiak, eta hartzak, zenbait hartze hemen hil dira hibernazioen bitartez eta bere hezurrak aurkituko ditugu. Gehien bat, baina ez bakarrik, agertzen dira bebai besteak beste lehoien hezurrak, lehizetako lehoiaren hezurrak, eta agertzen dira beste animale batzuen hezurrak, gutxiago badira ere, eta zenbait tresna erakusten dutela hemen giza presentziare egon dela. Aldaketa garaia da une hori, erdi pleistozeno eta goi pleistozenoaren arteko igaroaldia hain zuzen. Igaroaldi horretan eman ziren urratsak argiak dira leze txikin. Egia da, naiz eta ez izan horren zaharra, bai dela une bat oso gaizki ezagutzen dela, ze oso leku gutxitan aurkitzen dugu garai honetako erregistroa. Geologian kokatzen gara ozta-ozta erdi pleistozeno eta goi pleistozenoen arteko igaroaldia. Horrek esan nahi du. Une horretan gizakia usten diola heidelbergensis izateari, homo, eta bihurtzen dela, evoluzionatzen dula, homo heidelbergensis, homo neandertalensis izatera. Neandertala da horren oinordekoa. Eta hartzarekin gauza bera gertatzen da. Une honetan, Ursus deningeri izenekua bihurtzen da, evoluzionatzen du Ursus speleus izatera, betiko lehizetako hartza. Nolabait esateko bat, galdutako katearen zatitxo hoiek edo espezie tartekariak evoluzio prozesu horretan. Hain zuzen, tak bat egina diogu eskanerra amengo garezurrari, osoari, eta baditzu ezaugarri batzuk direla deningerierenak, beste batzuk speleusarenak, eta horren adituak esaten dutenaren arabera izena ipini behar izan ezkeo, izan liteke edo azkenengo deningeria edo aurreneko speleusaz, justo tartean dago. Leze txikiko aztarnategia zerbaitegatik bada garrantzitsu, hori da Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrenak aurkitu direlako bertan. Orain dela 150.000 urtekoak. Hain justu, 30 urte inguruko emakume baten umero edo besazurra aurkitu dute bertan. Homo heidelbergensis giza espeziaren aztarnak. Heidelbergensia neandertalaren aurreko gizakia da. Daukagu sare karstikoa aztarnategi arkeologiko desberdinekin, segun eta nun egiten dugun miaketa arkeologikoa. Orduan, badaukagu Leibarreko kobazuloa, jarraitzen dula beruntza, nun agertu zen Homo heidelbergensis delakoaren umero ospetsua, badugu leze txiki bi, nun susmatzen dugun ematen dela benetazko testuingurua umero horrena, badugu leze txikiko leku klasikoa, irudi hauek hartzen ari zaretela, badugu horatzean bebai leze txikiko arpea, nun bakarrik aurkitu dugun mustier aldiko neandertalaren aztarnak, hor dago lezetxe, nun bakarrik aztarnategi paleontologikoa eta ez giza presentzia dagoen, badaukagu pixka bat urrutiago, baina 50 metrotara, Oterreta bi izeneko besteko bazulo bat, Magdalen aldia bakarrik azken paleolitoko kromainoien aztarnak ditula. Orduan, oso leku berezia da, daukalako dentsitate bat oso potentea. Aztarnategietako aurkikuntzek asko adirazi diezagukete gure arbasoen eta ura bizi izan zeneko testuinguruaren gainean. Badakigu esaterako Heidelbergensia belarjalea zela, nomada eta oso garaiotzak bizi izan zituela. Landaredearen arabera dakigunarena da tokatzen zitzaizkiola une nahiko hotzak, egun baino nahiko hotzagoak. Nun pinua eta urkiak ziren gehien bat paisaian agertzen ziren zuhaitzak, eta agertzen dira beste animali batzuk inguruan, marmotak adibidez agertzen dira, eta marmotak egun Pirineoetan ikusi daitezke 2.300 edo 400 metrotatik gora, Alpetan 2.000 metro inguruan aurkitzen ditugu lehenengo marmotak. Orduan, hori nolabait nahiko esaguratsua da. Talde horiek oraindik, lehen erakutsi dizuet printza bat, printza hori ez da zugarrizkoa, da printza bat eginda
bidai horietako batean seguruenik Araban, Arabatik hartu dute, poltsikoratu dute printza hori, eta ona ekarri dute eta hemen bukatu da. Erabiltzen dute inguruan dutena, ez dira gero, gure espeziak gero oso garatuko ditu estrategia batzuk oso aurreratuak, nolabait esateko, eta nahi duenean kalitatezko lehengaia egingo ditu bidaiak, nahiko urrutira eskuratzeko, hornitzeko, bere gustokoa den lehengai konkretu batetik. Gizaki tipoek oraindik ibiltzen dira nahiko oportunistak dira. Ibiltzen inguruan dutena, balio baldin badu hori lantzen dute, printza batzuk ateratzen dute, ehizatutako animali bat satitzeko baldin bada, balio baldin badu, egiten dute hori, eta gero botatzen dute, nola ez dien oso exigenteak, beti aurkitzen dute zerbait erabilgarria toki guztietan. Neandertala ja dago tartean, Neandertala guk oso argi ikusten dugu hori lehengaiei buruz hitz egiten dugunean, hemen Euskal Herrian nahiko ugari dago suharria da kalitatezko lehengai bat, eta Neandertalen jarrera da guztiz tartekatuta Heidelbergensia eta Kromagnoiaren artekoa. Orduan, kopurutan, nolabait informazio bat emateagatik, hemen erdi-terdi daukagu erdia suharria eta erdia gainontzeko guztia. Orduan, dia erdi oportunistak eta erdi espezializatuak horretan. Eta antzerakoa beste gauzatan. Neandertalak hemen egonda egoera oso hotzetan eta egoera nahiko epeletan, egungoa baino epelagoa ere bai. Orduan, nahiko ahalmena zuen bizirauteko naiz eta aldaketa klimatiko oso gogorrak izan. Azelerazio ikaragarria ematen du gure espezia, eta, grafikoki erakutsi behar izan ezkero, zango nuke dela kurba logaritmiko bat. Ikusten da, hasiera batean oraindik daudela portaera batzuk gogorarazten digutena Neandertalaren azkenengo aldiak, baina gero, abiada hartzen dute, gizaki horrek era sistematikoan hasiko da beste pentsamolde batzuk garatzen, izango du beste planteamendu filosofikoago, badu atsedenerako, ikusten da atsedenerako badutela tarte luzeak egunean zehar, artea sortzen da portaera simbolikoa, inork ez du eztabaidatzen gure espezieko kideak direlako, gurea bezalako hizkuntza oso garatua, lenguai oso artikulatua zutela, seguruenik oso konplexua, eta bere portaera joango dira alde teknikokik pilatzen, eta azkenean hemen gaude. Gainera, aipatu behar da, Gipuzkoako bailera honetan eta Arrasaten zehazki, Iberiar penintxula guztian eta Kromagnoi gizakiari dagokionean egin duten aurkikuntzarik garrantzitsuena baieztatu berri dutela Oxfordeko unibertsitatean. Hain justu, Arrasateko Labeko koban aurkitutako hainbat tresnek adierazten dute, Kromagnoia uste zena baino 10.000 urte lehenago bizi izan zela hemen. Hain justu, duela 55.000 urte, Kromagnoiak gure Bailara eta Leizeetan bizi izan ziren. Izan ere Gipuzkoa toki oparoa da giza presentziari dagokionean Iberiar penintxularen eta Europaren arteko pasabide naturala delako. Gizaki hura nomada izanik, Gipuzkoatik pasatu eta bertan tokia hartzen zuten. Iberiar penintxulatik Europara eta bai Europatik penintxulara pasatzen diren populazio taldeak, espezie desberdinetakoak, jarraitu behar dituzte bide batzuk. Eta bide horiek dira eurentzako erosoenak. Gipuzkoan dagoen pasabide hori, aztarnategi arkeologikoen banaketa ikusita, nahiko argi ikusten da zein dan. Kostaldetik hurbiltzen dira, Jaizkibelen aurkitzen ditugu lehenengo aztarnak, Donostia aldean baditugu beste aztarnategi garrantzitsuak, Oria
ibaia osoan ez dugu ezer aurkitzen, bakarrik Orio aldean aurkitzen dugu Altxerri adibidez, aurkitzen ditugu zenbait aztarna, baina Oria ibaiaren barrenean ez dira ezagutzen ia paleolitoko aztarnarik. Horrek esan nahi du kostaldetik hurbiltzen direla. B urolan aurkitzen ditugu aztarnategi batzuk nahiko interesgarriak, baina jarraitzen dute gutxi gora kostaldetik, eta bai Ebro Arrora sartzeko Arabatik, eta bai Pankorbotik sartzeko Gaztelako Goilautadan, pasabide egiten dute Deba Arrotik. Uztaileko kanpainan Albaro Arrizabalagak eta bere taldeak leze txikiko indusketekin jarraitu du. Kontu handiz egin beharreko lana da, animalia zein giza ezurrak eta tresnak ateratzearena. Objektua aurkitu den testuingurua ezagutzeak duen garrantziaz mintzatu gara. Oso ikusgarria bada ere, ezurrak edo aztarnak museo baten bitrinan ez badu bakarrik objektua ikusten baldin badugu, ez bakarrik espezialistari ematen dio informazio bat eta ez da oso garrantzizkoa. Objektuaren informazioaren 98% datorkio bere testuingurutik, eta orduan horregatik indusketa prozesua burutu behar da, ez oso patxadan osoa, poliki, egin behar da indusketa, ze objektua berreskuratzea baino garrantzitsuago da testuingurua ongi kontrolatu. Hartzen dira koordenatuak, objektu guztiak ongi kokatuta izateko, gero 3 dimentsiotako rekonstrukzio bat egin ahal izateko, eta analitika guztiak. Uztaileko kanpainan Albaro Arrizabalagak eta bere taldeak leze txikiko indusketekin jarraitu dute. Bertatik ateratako materiala sailkatu, katalogatu eta aztertzea da indusketak amaitutakoan hasten den prozesua. Hori beste batzuen artean Gasteizko Unibertsitatean egiten da. Dena ondo bidean datorren urteko uztailerako ondorioak atereak izango dituzte. Lana arkeologikoaren zati garrantzitsua eta oso ikusgarria da landa-lana. Baina landa-lana bukatu ondoren sartzen da abian beste ikerketa talde bat, askoz potolago izaten dena normalean laneko taldea baino, eta hor partatzen dituzte espezialista desberdinak. Leze txikiko proiektuan implikatuta daude 35 espezialista, horietako batzuk asko, hemen Euskal Herriko Unibertsitateko laborategitan lan egiten dute, badaude beste laguntzaile batzuk, Euskal Herrin Bizkaian edo Arantzadiko laborategietan ere bai, eta baita ere estatu mailako beste 8 unibertsitateetatik, eta kanpoko erakundetatik ere bai, atzerriko erakundetatik, CNRS-etik, Frantzian, edo Max Planck Institutotik Alemanian, edo Oxfordeko unibertsitatekoak, besteak beste. Laginen aztertze prozesua zatika egiten da, batetik animalia ezurrak aztertzen ditu talde batek, bestetik arkeobotanikako saila ere badago, hondakin vegetalak aztertzeaz arduratzen dena. Hor dago baita ere giza ezur eta tresnak aztertzen dituen saila eta abar. Gasteizko Unibertsitateko arkeobotanikako laborategian gaude. Zehatz-mehatz laborategi honetan egiten dena da arkeobotanikako analizia, aztarna botaniko batzuk fosilizatzen dute, sedimentoarekin batera, metakin geologikoekin batera, aztarna batzuk ez denak, gehienak usteltzen dira eta desagertzen dira. Baina batzuk badituzte egitura batzuk, nolabait esateagatik ezurdura moduko egitura batzuk aukera dutela fosilizatuta gelditzeko, eta denborarekin gauza izango gara horiek berreskuratzeko, fosilizatuta baldin badaude, identifikatzeko eta horren bitartez definitzeko lehenengo maila batean nolakoa zen landare paisaia garaio bakoitzean, hainbat lagin hartzen ditugulako, eta bigarren urrats bezala horren bitartez ondorioztatu nolako klimatologia zegoen kronologia bakoitzarekin. Laborategi honetan egiten dira bai analisi makroaztarnetan eta bai mikroaztarnetan. Makroaztarnen artean garrantzitsunak dira egur ikatzak,
fosilizatuta gelditzen direla erretzearekin, eta haziak, batzutan batez ere erretzearekin bebai fosilizatuta gelditzen direla. Suak egiten dituztenean, supazterret horietan batzutan gelditzen dira kontserbatuta aztarna horiek. Eta gero, bide naturaletik esartzen diren euria eta elurrarekin erortzen den polena, lorautza, bebai fosilizatzen da eta hori dira bakarrik mikroskopioarekin ikusten diren aztarnak. Heidelbergensi, Neandertal eta Kromañoiaren tresneria ikustea ere harrigarria da. Giza espeziek aurrera egiten duten heinean ere erabiltzen duten tresneria sofistikatuagoa da. Baina lezetxikin zerbait berezia agertu bada giza ezurrez gain, hori Ursus speleus edo leizeetako hartzaren buru ezurra da. Berezia da oso, horrelako 10 garezur baino ez direlako aurkitu Europa guztian, eta bakarra delako Iberiar penintsulan. Leizeetako hartza da historia aurreko animalia ezagunenetariko bat. Garezur handia eta animali oso handia bebai. Hau har bat izango zen, badakigu letaginen tamainagatik eta morfologiagatik, gero garezur gainean dekon kresta dela eta harren ezaugarria da. Tamaina aldetik 2,5 metro, 3 metrotara iritz zitekeen, egungo hartz polarrak bezalakoa, baina pisu aldetik oraindik handiagoa. 600, 700, handienak 800 kilotara iritz zitezken udazkenean, lodien zeuden momentuan, eta benetan beldurra nango zuen. Hau 2007 urteko kanpainen topatu genuen, azken egunekoan, beti gertatzen den bezala. Ia 7 metrotako sakoneran zegoen, eta animalia hau 1.000 urte inguruan izango ditu. Alan zegoen, atal hau apurtuta zegoen eta pizkat barrura sartuta, baina bestela osorik zegoen, errestaurazioan atera egin zuten eta ondo itsatsi, garezurrari berezko forma emanez, baina bestela osorik zegoen. Eta hori da harrigarriena. Eta normalean, sedimentu barruan sartutako garezur osorik ez da inun topatzen, leizetako hartz garezur asko daude, baina haitzuloen lur gainean jarrita da zeudenak eta horrela 1000 urte baino gehiago eman dituztenak. Baina sedimentu barruan sartuta, inoiz bez. Leizetako hartz baten garezur fosil bat. Kasu honetan, leizetako hartza deitzen dugu, baina askoz be konplexuago da, eta aurreko forma, Ursus de Ningeri deitzen zena, eta leizetako hartzaren arteko hartz bat zen, evoluzioan zegoen hartz bat. Eta esan behar da, Europa mailan leizetako hartza eta Ursus de Ningeri bakarrik Europan bizi izan ziren, eta hartz hau, forma transizional hau, ia bakarrik lezetxikin eta Alemaniako beste leku batzuetan ezaguna da. Eta badugu animali zaharrak, Ursus de Ningeri, eta berrienak, Ursus speleus, baina tartean zelan evoluzionatu zuten, ez dakigu. Historia aurreko gizakiaren animalien, faunaren, floraren eta testuinguru orokorraren gainean pixkanaka ari gara informazioa lortzen. Horretarako berebiziko garrantzia du arkeologoen lanak. Hala ere asko gelditzen da ikertzeko eta bide horretan guztion ahalegina da garrantzitsua. Gure arbasoen bizi baldintzak ezagutu eta gure jatorriaren nondik norakoak zehaztasun gehiagoz jakin ahal izateko. Egungo aztarnategiak dira oinarria eta izango dira etorkizunean ere. Horregatik, datazio eta ezagutze teknika berriak sortu bitartean, aztarnategiek informazioa ezkutuan gordetzen jarraitzea garrantzitsua da. Bien bitartean eta lezetxikin lurra joarte industen jarraituko du Albaro Arrizabalagaren taldeak. Agian oraindik aurkitzeke egon daitekeelako duela milaka eta milaka urtetik eta sedimentu artean gorderik dagoen altxorra. Gure lanak ez dauka zerikusirik normalean jendeak alemaian pentsatzen duenarekin. Oso gutxitan egiten dira holan aurkikuntza batzuk direla
izarrak eta mediatikoak eta gure lanaren zati handiena da oso poliki-poliki egitekoa, laborategi lana eta azkenean itxoin beharra dago prozesu guztia oso aurreratuta egon artean, ikusteko zeintzu diren batzuk eta bestek ekartzen dituzten emaitzak eta ondorioak.